Gorputz geometrikoekin jarraituz, piramideak aztertuko ditugu tutorial honetan. Piramideen sailkapena, piramidearen elementuak, eta batez ere piramideen azalerak eta volumenak nola kalkulatzen diren ikusiko dugu. Piramideak oinarria edozein poligono duen eta aldeko aurpegiak erpin komuneko triangeluak diren poliedroa da. Erpin hori piramidearen erpina da. Ikusten dugun bezala hemen, kasu honetan, oinarria, pentagono bat litzateke, aldeko aurpegi hauek, triangelu hauek lirateke, eta triangelu guztiek egiten dute bat, esan bezala, piramidearen erpinean. Piramideetan, hainbat elementu orain ikusiko ditugu, eta elementu horien artean sortzen diren triangelu zuzenak ere ikusiko ditugu. Aldeko aurpegi bakoitzaren ertzari, hauxeri, piramidearen aldeko ertza deritzogu. Bestaldetik, piramidearen ertzetik, perpendikularki oinarrira dagoen luzerari piramidearen altura deitzen diogu. Eta oinarriaren zentrotik erpin batera dagoen distantzia oinarriaren erradioa, Jakin badakigulako pentagono edo zein poligono regular, zirkunferentzia batean inskribatuta dagoela, Eta hemen, sortzen zaigunez triangelu zuzen bat, segun eta zen neurri daukagun, Pitagorasen bitartez, erlazionatuta dauzkagu, beraz kontutan izan behar dugu, triangelu hauze. Eta beste bat, berriz piramidaren altura erabilita, oinarriaren apotema, hau da, oinarriaren zentrotik alde batera perpendikularki botatzen dugun zuzen hau, A' dituko duguna, oinarriaren apotema, eta bestetik aldeko aurpegi baten alturari deituko dioguna piramidearen apotema A, hemen ere beste triangelu zuzen bat sortzen da. Beraz, hiru hauek ere Pitagorasen bitartez erlazionatuta geratzen dira. Sailkatzeko orduan piramideak bere oinarriaren arabera sailkatuko ditugu. Lehenengo honetan adibidez triangelu bat denez oinarria, piramide triangeluarra litzateke. Hau, lauki bat denez, lau angeluarra, hau pentagonala, hexagonala, eta bar. Piramide baten azalera kalkulatzeko orduan, hauze baldin bada piramide bat garatuta, hau da, zabalduta, ikusten dugun moduan, edukiko dugu piramidearen oinarria, eta gero aurpegi bakoitzak, Kasu honetan oinarria pentagono bat denez, gero bat, bi, hiru, lau, bost triangelu genituzke, Eta A' hau litzateke oinarriaren apotema, pentagone honen apotema, zentrotik alde batera perpendikularki botatzen dugun zuzena, A', eta triangelu bakoitzaren altuera, hau da, A hau, lehen ikusi dugun moduan piramidearen apotema litzateke. Kasu honetan, A. Orduan, badakigu azalera kalkulatzeko orduan, azalera totala izango dela oinarriaren azalera, gehi alboko triangeluen azalera, albo azalera deitu duguna hemen gure formulan. Orduan, guazen apurka-apurka, oinarriaren azalera, kasu honetan dagokion poligonoaren azalera litzateke, kasu honetan, izango litzateke pentagono bat denez, perimetroa, bider berapotema A', zati bi, Horrela ekiko genuke oinarriaren azalera. Eta albo azalera dira triangeluen azalera, Kasu honetan, triangelu honetan, oinarria L litzateke, bider altuera A, zati bi, L bidera, zati bi. Eta zenbat triangelu ditugu? N. Kasu honetan, N pentagono denez, bost litzateke, bost triangelu, Eta konturatzen bagara, L, N aldiz, da nire oinarriaren perimetroa. L bideren beraz, oinarriaren perimetroa da, bider A geratzen zaigu, zati bi. Non, A kontuz, piramidearen apotema den, Ez liatu oinarriaren apotemarekin. Hauze batuta, oinarriaren azalera gehi, albo azalera, eukiko genuke gure piramidearen azalera totala. Eta piramidearen volumena kalkulatzeko, zera jakin behar dugu. Piramide, kasu honetan, piramide honen oinarri bera daukan beste prisma bat eraikitzen badugu, eta altura berdinekoa, eta urez betetzen badugu, konturatuko ginateke ustutzerakoan justu eren bat beteko genukela. Bere volumena prismarekin konparatuz, piramidearen volumena prismaren ondoan eren bat litzatekela. Beraz,
Badakigu volumena izango dela eren bat, prismen volumena zana, bai, prismetan zen oinarriaren azalera, bider altura. Beraz, eren bat, oinarriaren azalera, bider alturarena. Hauze da guztia, piramideen inguruan.